dira Bermeo lehen kaletik, Ondarru bigarrenetik, Arkote hirugarren kaletik, Izuntza laugarren kaletik eta Kaiku bosgarren kaletik. Jun ez da txakartzen, mesedes. Bermeo calle 1, Ondarru calle 2, Arkote calle 3, Izuntza calle 4 y Kaiku calle 5. Stop embarcaciones. Stop embarcaciones. Stop embarcaciones. Hogei segundu. Bosteun eta hirurogeta lau taupada gehiago gure bihotzian. Bueno, eta honen ostean, jueni dagozkien denborak pasako ditugu, bigarren tandako denborak hauek izan dira. Zierbenak, 16 minutu, 56 segundu eta 44 beharra izan ditu. Zierbena ha invertido un tiempo de 16 minutos, 56 segundos y 44 centésimas. Portugaletek, 17 minutu, 21 segundu eta 49 Portugalete ha hecho un tiempo de 17 minutos, 21 segundos y 59 centésimas. Eta Kaikuk 16 minutu, 29 segundu eta 37 Kaiku ha hecho un tiempo de 16 minutos, 29 segundos y 37 centésimas. Honela bada, biharko zelkatuak hauek izan dira. Kaiku, Izuntza, Zierbana, Deustu eta Ondarru. Atxoen irimakurrak amonanko plaza. Era dottore, zeruko bandero jole, oitura zaren jabole, jainguaren zatore. Oitura zaren jabole, zeruko bandero jole. Hauxe Santa Guzia, gora Santa Maurizia, San Pedroko jubizia, goiko zerutik hausia. San Pedroko jubizia, gora Santa Maurizia. Badauzkagu lehen txanda interesgarrenetako lehen ziabako denborak.
Bermeok 3 minutu eta 33 segundu behar izan ditu, 3 minutos 33 segundos para Bermeo. Ondarruk 3 minutu eta 40 segundu, 3 minutos 40 segundos para Ondarru. Arkotek 3 minutu eta 45 segundu, 3 minutos 45 segundos para Arkote. Izuntzak 3 minutu eta 38 segundu, 3 minutos 38 segundos para Izuntza. Eta Kaikuk 3 minutu eta 32 segundu behar izan ditu, 3 minutos 32 segundos para Kaiku. Hiru lau behintzat, baterikan sartuta niri ekarri. Buruzik hasi, hiru lau behintzat, baterikan sartuta niri ekarri. Bat dut beste jolas bat antzina, alferreko jolasa jakina, ibili izkinarik izkina, azter guztiak ikustere, kantuak aditu nahi adina, eta ondoren ekarri bina, basetuko dugu kantu mina, etzi berriz egarritu arren. Basetuko dugu kantu mina, etzi berriz egarritu arren. Zik ez daukatelako probetxurik, ez daukagu denbora galtzerik, umekeria ez baita ona. Lanserio bat nahi dut soilik, gobernu batean dudabarik, bizi baita lodita baraurik, jolasa maite duen persona. Bizi baita lodita baraurik, jolasa maite duen persona. Bueno, bigarren ziagoan honetako denporak ere baitugu, ikusten da, hor burruka estua dagoela, batez ere 3. posturako. Bermeok 7 minutu eta 13 segundu behar izan ditu, 7 minutos 13 segundos para Bermeo. Ondarruk
7 minutu eta 29 segundu berriz ditu, 7 minutos 29 segundos para Ondarru. Arkotek 7 minutu eta 42 segundu, 7 minutos 42 segundos para Arkote. Izuntzak 7 minutu eta 31 segundu, 7 minutos 31 segundos para Izuntza. Eta Kaikuk 7 minutu eta 18 segundu, 7 minutos 18 segundos para Kaikuk. Ustekabe zure eskutik mezu sekretu gisa Amudut, orain bai maite zaitu bihurtu nauzu izara hotzetako espandu epeldu zahait grina enaiz zure panapina Lehen txanda honetako hirugarren eta azken ziabako denborak ere baditugu. Bermeok 11 minutu eta 5 segundu behar izan ditu, 11 minutos 5 segundos para Bermeo. Ondarruk 11 minutu eta 30 segundu, 11 minutos 30 segundos para Ondarru. Arkotek 11 minutu eta 47 segundu, 11 minutos 47 segundos para Arkote. Izuntzak 11 minutu eta 25 segundu behar izan ditu, 11 minutos 25 segundos para Izuntza. Eta Kaikuk 11 minutu eta 11 segundu behar izan ditu, 11 minutos 11 segundos para Kaiku. Zaigon hainbeste zorion, gukeuk ere galka, bai genion zeharka, gukeuk ere galka, genion herio zerion ezpatari.
bideko eta bidezko ez baten fereka, aspaldi noizbait aspaldi galdu zen oreka, nortasunak iez bidekoaren bidez, nortasunak iez bidekoaren bidez, bideko eta bidezko ez baten fereka, aspaldi noizbait aspaldi galdu zen oreka, nortasunak iez bidekoaren bidez, nortasunak iez borroka, borborka, erroka, gora guka. Deustu lehen kaletik, Portugalete bigarrenetik, Elantxo birugarren kaletik, Getxo laugarrenetik eta Zierbena bosgarrenetik. Una hartzen, mesedez. Tripulaciones de la siguiente tanda: Deustu calle 1, Portugalete calle 2, Elantxobe calle 3, Getxo calle 4 y Zierbena calle 5. Ir cogiendo estachas, por favor. Stop embarcaciones. Hogei segundu. Bueno, zeni horretako lehen txandako denbora konakoak izan dira. Bermeok 14 minutu, 46 segundu eta 21 euneneko beharrezen ditu. Bermeo ha hecho un tiempo de 14 minutos 46 segundos 21 centésimas. Ondarruk 15 minutu, 18 segundu eta 29 euneneko. Ondarruk 15 minutos 18 segundos 29 centésimas. Arkotek 15 minutu, 29 segundu eta 16 euneneko. Arkote 15 minutos 39 segundos 16 centésimas. Izuntzak 15 minutu, 15 segundu eta 62 euneneko. Izuntza ha hecho un tiempo de 15 minutos 15 segundos 62 centésimas. Eta Kaikuk irtera txarraren osteko 3 segunduko santzioaren ostean 15 minutu 0 segundu eta 59 euneko egin ditu. El tiempo de Kaiku después de la sanción de 3 segundos por la salida nula es de 15 minutos 0 segundos 49 centésimas. Emakume bat zoratu zen nirekin Parisen, nire antzekoa oso erraldoia zen. Joakin galaian nirekin ez honadi, altzora egin unik ez nik ustiz larri. Miguel Joakin larri hori non sartu haizain humil, basa jaunekin basuak babesten nabil. Soldadua, heldu da gudua, eta teak korapilatuta, akabozurruta. Bide luze, maiz gurutze, fusila hartuta, ez
ezin du dantzarik egin baioneta astunduta. Desertoren zoa, kainoiera zoa, generalen mezua heldu da, azalik ez da. Eutxikinko eaiziko gurea dugu da, gu geunor garen galdera soldadu guztien duda. Nahi nioke kantatu denak. Badauzkagu seniorretako bigarren txanda honetako lehen ziabako denborak, Deustuk 3 minutu eta 45 segundu behar izan ditu, 3 minutos 45 segundos para Deusto, Portugaletek 3 minutu eta 38 segundu, 3 minutos 38 segundos para Portugalete, Elantxobek 3 minutu eta 42 segundu, 3 minutos 42 segundos para Elantxobe, Getxok 3 minutu eta 47 segundu, 3 minutos 47 segundos para Elantxobe, eta Zierbanak 3 minutu eta 35 segundu behar izan ditu, 3 minutos 35 segundos para Zierbana. Hau honela izan da, ez du ongo litzateke biharko finalerako sailkapena, lehenengo Bermeo eta Kaiku izango genituzke, eta ondoren Zierbana 3:35ekin, Izuntza eta Portugalete 3:38ekin, laugarren eta bosgarren momentu honetan, eta seigarrena momentu honetan Ondarru izango litzateke 3 minutu eta 40 segundurekin. Gringo
Baditugu, bigarren ziagogenetako denborak ere, Deustok 7 minutu eta 45 segundu behar izan ditu, 7 minutos 45 segundos para Deusto. Portugaletek 7 minutu eta 37 segundu, 7 minutos 37 segundos para Portugalete. El Antxobek 7 minutu eta 40 segundu, 7 minutos 40 segundos para el Antxobe. Getxo 7 minutu eta 52 segundu, 7 minutos 52 segundos para Getxo. Eta Zierbanak 7 minutu eta 27 segundu. Hau honela, orain arte, Bermeo izango litzateke lehen postuan, Kaiku bigarren, hirugarren Zierbana izango litzateke, eta bigarren ziagogenetan, laugarren Ondarru eta bosgarren Izuntza izango litzateke. Ondoren, txanda honetako, bigarrena Portugalete 7:37rekin. Beraz, momentu honetan, Ondarru laugarren 7 minutu 29 segundu, Izuntza bosgarren 7 minutu 31 eta Portugalete seigarrena 7 minutu eta 37 segundu. Bueno, baditu, hirugarren ziabako denborak ere. Deusto, 11 minutu eta 58 segundu. 11 minutos 58 segundos para Deusto. Portugalete, 11 minutu eta 35 segundu. 11 minutos 35 segundos para Portugalete. El Antxobe, 11 minutu eta 56 segundu. 11 minutos 46 segundos para el Antxobe. Getxo, 11 minutu eta 57 segundu. 11 minutos 57 segundos para Getxo. Eta Zierbana 11 minutu eta 19 segundu. Hau honela, hirugarren ziago honetan, Bermeo izango zen lehen postuan, Kaiku bigarrenean, Zierbana hirugarrenean, Izuntza laugarren, eta gero, bosgarren posturako burrukan, biharko finalerako burrukan, Ondarruk 11 minutu eta 30 segundu, eta Portugaletek 11 minutu eta 35 segundu, 5 segunduko aldea gongo litzateke.
bigarren txanda honetako, seniorren bigarren txanda honetako azken denborak. Deustok 15 minutu, 46 segundu eta 58 euneko behar izan ditu. Deusto ha empleado un tiempo de 15 minutos 46 segundos 58 centésimas. Portugaletek 15 minutu, 27 segundu eta 57 euneko denbora behar izan du. Portugalete ha utilizado un tiempo de 15 minutos 27 segundos y 57 centésimas. El Anchobek 15 minutu, 45 segundu eta 67 euneko behar izan ditu. El Anchobe ha hecho un tiempo de 15 minutos 45 segundos 67 centésimas. Getxok 15 minutu, 50 segundu eta 10 euneko denbora. Getxo ha hecho un tiempo de 15 minutos 50 segundos y 10 centésimas. Eta Zierbanak 15 minutu, 6 segundu eta 16 euneko denbora egin du. Zierban ha hecho un tiempo de 15 minutos, 6 segundos y 16 centésimas. Honela bada, biharko zailkatutako taldeak hauek izan dira. Bermeo, 14 minutu, 46 segundu eta 21 eunekorekin. Gero, Kaiku, 15 minutu, 0 segundu eta 49 eunekorekin. Hirugarrena, Zierbana izan da, 15 minutu, 6 segundu eta 16 eunekorekin. Laugarren, Izuntza, 15 minutu, 15 segundu eta 62 eunekorekin. Eta bosgarrena eta azken zailkatua Ondarru izan da, 15 minutu, 18 segundu eta 29 eunekorekin.